Ustea etorri zeate. Mineralak eta fosilak. Nik beste zati bat ere badaukat. Museo honetan, 3 gauza ezberdin lantzen ditugu. Mineralak, iskinetan dauden, bitrenetan daudenak, erdiko hauek denak dira fosilak, eta gero natzean badabat alba, eta gutxiko izet ondoren, eta da ardien ingurukoa. 3 gauza ezberdin dira. Venga, zer da fosil bat? Gauza baten forma, argi baten gelditzen da gauza baten forma. Vale, gauza esate bateako. Zu pentsaz, zure amonan, birramonak, baserri, voluntera baserri zizelako, zeukala plantxa bat. Plantxaren utzitako marka fosil bat izan leke? Ez, Piskat? Galdetzizu. Plantxa baten izan leke? Kotxe baten utzitako marka izan leke? ez. Izan bat dut, beste zerbaikena. Marka bai? Biziduna behar du izan, Orduan, da bizidun batek utzi duen urrats bat, marka bat. Marka izan lehike, zue pentsa, oskolabea, ni karako takerako bat naiz. Da, oskolabea, gogorra dana, solidifikatu egin da, zerbait, faktore batearik, ni ezakitela zein dana. Edo pentsa, nire karakol horrek, bai, sartu dala ondarretara, eta forma eman dio, batzutan itxasoan ondartzen dakit ditugu forma xelebreak. Hori gogortu egin da, hori da fosil bat. Eta fosilak adina dute. Zure bai? Nik bai, fosilak zerbait zarragoa dira. Zenbateko adin minimo izan behar du fosil bat, fosil bezala kontsideratu izateko. Ze gauza izaten dira zarrak eta gero fosil bihurtzen dira. Kategoria zaldatzen dira. Ze adintate dago, muga bat dago. Animaliak hiltzen direnean urte asko pasata harria bihurtzen dira eta baina ez animalia bakarrik esan dugu, Izaki bizidunak esan dugu, landare eta animalia. Landare harri nagusio, baita landare batena. Fosila, nik ere hemen bai berera gutxiko ezkizuet. Nik erramuarena daukat. Erramua, daukat intxaur bat, hanbarrare bai, baina adina jakin nahi dut. Zenbat, zan urteak? 195 milioi. Hori eguzo zarra dira, ja. Milioi bat. 10.000 euro. Ikasi dezute ura oksigenoa eta hidrogenoa dela. Karbono, oksigeno, hidrogeno, hori dira elementu kimikoak. Eta ura nola da? Esan duen, eta bioi. H hori, oksigeno hori dira elementu kimikoak dira. Bai? Elementu kimikoak 121 bat dira, baina hor taula periodikoan daude. Orduan, elementu kimikoen batura osatzen du minerala. Nigu nahi zen dira eta guzti hau batu dut? Ez. Hau norbaitik egingo zuen, ez? Zuek ez dituzuen? Investigadore guztelako bat. Esploratzailea. Bida, gure esploratzaile trebena urretxu horra da. Urretxu bizi da, ez da lazpa bizi, urretxu bizi da. Eta bera da Javier Aguado. Eta berak, zuen adinezuenean, bere aitarekin joaten zan mendira txangoak egitera. Eta aita, zuen mineraletan oso zaletua, eta bereari nolabait zaletasun hori torri zaio ere, bai? Mineral guzti hauek antola zitezkeen bataren edo bestearen arabera. Hemen ze erabili dugu antolaketarako. Guatzatek elementu kimikoa? Karbono, oxigeno, hidrogeno. Hartu duguna da, minerala zerez osatuta dagoen eta horren arabera antolatu ditugu taldeak. Batez ere zuei ulertzen ezagoa izateko.
Orduan, azten gara, begira, nik kontatuko ditut, ikusko zuen asko saltatu egingo ditut dela. Kontatuko ditut gelebrenak eta atxerinak, eta gure guztien erabiltzen ditugu mineralak. Lehenengo taldeetan daude natiboak. Hauek dira naturan zailenak aurkitzen. Zergatik, nik mineral hori hartu eta txikitzen bade, geratzen zaidana da elementu kimiko bat, askotan errepikatzen dana. Baina bat bakarrik dauka, elementu kimiko bat. 121 horietatik bakarra, errepikatua. Da, pulsera baten bolitak egongo balira bezala, eta bolita guztiak kolore berdinekoak balira bezala. Karbono, pegatzen badira, karbono, sortzen da diamante bat. Eta diamantea da munduan dagoen mineralik gogorrena. Eskala bat badago, mosen eskala, eta bera da gogorrena. Iskin bada. Zergatik, karbono oso zentroak direlako. Oso zentroak, ezin dira banandu. Beste diamante bat behar da, diamante bat lantzeko. Esate dute minerala diru asko balio da eta zaila gara. Diamantea berezki. Eta batzuta sumendetan aurkitza. Edo bezala meategietan ere bai. Hor Afrika inguru horretan badaude batzuk diamante meategiak. Desde la organización de Urrelur hemos pretendido en los últimos años acercar personajes de la ciencia en directo, en vivo, un lujo. Es algo así como un concierto en directo de un buen personaje. Aquí en Ciencia lo que queremos es que tengáis en directo a un personaje de la ciencia de Euskaldun o del Estado para vosotros y que lo tengáis a vuestra disposición para que os muestre aspectos desconocidos de nuestro entorno. Este año traemos a José María Hernández, doctor en Ciencias Geológicas, director de Fundación Cristina Enea en Donosti y que además ha estado 9 años como director del Departamento de Educación de Cucha Espacio. Nosotros consideramos que tenemos un privilegio contando con su colaboración, no solamente hoy, sino durante todos estos últimos años y los venideros en los que tenemos proyectos importantes que desarrollar. Bueno, eskerrik asko Javier, eskerrik asko Urrelurri. Bueno, harri hauek basalto deitzen dira. Eta dakete alako forma borobila, bai, basalto. Berdexka eta barruan mineral batzuk daude. Are gehiago, hortikan gertu dago arrogi bat eta hortikan ateratzen da arroka hori, berde kolorekua eta erabiltzen da, obrak egiteko edo trenbideetan jartzeko balasta bezala. Ondo arakatzen baldin badugu arroka hauek ikusiko dugu Euskal Herri mailan bakarrekan agertzen dira halako xingola baten. Ez daudeleko guztietan, flix famatu hau aurki dezakegu iaia kostalde osoan, bai? Kantabriatik Biarritzeraino iristen da flix famatu hau. Baina nik esaten deten arroka berde hauek, basalto hauek, bakarrekan agertzen dira oso leku berezi baten. Hemen urdinez marraztu ditut, hemen dikan, hau da Deba ibaia, hau da Urola ibaia, hau izango lezake Bilbo, bai? Orduan, hemen dago estruktura bat, oso handia deitzen da Bilboko edo Bizkaiako zintinala, azkenean Tolesa erraldoia da, eta orduan hemen dagoena nunbait hemen errepikatzen da halako estruktura. Hemen bakarrekan aurkitzen dira halako arroka berdeak, basalto hauek. Hemen ikusten dira, hemen dikan galtzen dira pixka bat, igatuta daudelako, desagertu dialako,
hemen berriro aurkitzen ditugu, eta hemen justu kostaldean sopelana inguruan agertzen dira berriro. Eta, fijatzen bali bazazten, hemen oso potentea dira, oso potoloa asko dira, hemen meheagoa dira, eta hemen iaia agertzen dira puntu bakar baten. Beraz, nahiko berezia dira. Eta agertzen dira, importantea da, hemen asko, zuek hemen dikan ibiliko, hemen, momentu honetan, hemen dikan ibiliko ginake, zumarra gaurretxu, bai? Eta hemen, badaude azala remendua, baina askoz txikiagoa dira, askoz meheagoa dira. Bueno, hau dira, arroka hauen itxura, bai? Ikuste zute, ez dira bat ere erakargarriak, ez dira oso ikusgarriak, ez dira oso politak, ez dira, en fin. Hau, adibidez, sopelen aldean dago, oso iluna da, argazkia, baina ikusten da, hemen, itxaslabarraian ikusten da, alako arroka, nahiko luzia, eta gerturatzen bagia, ikusten dugu hobeto, alako itxaslabarra, bai? Alako, ez da, estratua, baizik eta metaketa. Eta hemen agertzen dian guztiak, fijatzen baldin bazehazte, bolak dira ere. Dia berriro egitura berdina, berriro pilou laba hauek, berriro kusin itxurako laba hauek. Gertuago, juten baldin bagea, ikusten gabia gauza, ni askoz gazteago nintzala, eta beste aldetikan, alako bolak erditikan moztuta. Eta erditikan moztutzen baldin badugu, ikusten dugu bere egitura, bai? Badaka alako fraktura, buskatuta dago radialki, bai? Eta ikusten ditugu hemen puntotxo asko. Ikusten ez dute puntu hauek? Bai? Bueno, puntu hauek poroak edo bakuolak dira, bai? Bere garaian gazez beteta zian, momentu hontan, ez daude beteta, eskapa bildu gaza. Bueno, esaten dute geologoek alako egitura formatzen diala, sortzen diala vulkanismoan, bai? Alako sumendia, baina sumendi berezietan. Itxaspeko sumendietan. Gaur egun ezagutzen dugu adibidez Islandian daude sumendian, Vesubio, Italian dago, Etna dago, Sicilian, hoi dia airepeko sumendiak, eta hori normalki dakate alako kono itxurako tximinia, nunbait, haundiago edo txikiago, eta goitikan nunbait estan daiten dute, eta horretik ateratzen dira, bomba volkanikoa, errautxa, ateratzen dira, lava batzutan. Hauek ez, hauek itxaspean sortzen dira. Lava, itxas ondoen dagoen zirrikituetatik ateratzen da. Eta bakarrikan ingurumen hontan, eratzen dira edo sortzen dira alako bola itxurako materialak, bai? Y nos queda esto por utilizar, imagínate tú. Podemos llegar a utilizar la mitad, podemos... no.